jaio naiz libre izateko, ta ez loturik egoteko. 20 segundo. Xirik, lorea ezin bizirik, arantzak gerendu nahi bizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu, indarra eta kemena. Orduan emango baitu, ugari bere fruitua. Jabogako denborak, El Antxobe 2 51, 2.51, Portugalete B 2 35, 2.35, Ondarru B 2 58, 2.48. Begitxiz.
Bigarren ziabogako denborak, el antxobe bost berrogeita malau, 5.54, Portugalete B bost hogeita bost, 5.25, Ondarru B bost berrogeita sortzi, 5.48. Pelikula mutuetako eruak japoiko mortabioietako ez lastandu tiburoien bortzetan anime barrean ibili behar izan dugu gure semeak itxasertzean eduki ditugu hain dira eta itxastikoen eskumenean. Odorezko hobetan lortu egiten atzerriatzen gaituzten trenetako unetan dena egiten. Mainean ez dizu maite gure etxera inor ez diatu Ordeian untzen ari den edurra Hogei segundu. Azken txandako denborak, el antxobe sortzi berrogeita sei, laurogeita mairu, 8.46.93. Portugalete B sortzi amabos berrogeita sei, 8.15.46. Ondarru B sortzi berrogeita lau, irurogeita masei, 8.44.76. Suzko bekaitz nardaratxo guziak jautikiaz jasanik kondaira urratu baten ezaugarri bezala soilki bakardadean
Ziabogako denborak, Ondarru C, bi hogeita bat, 2.21, Portugaletea, bi hogei, 2.20, Deustoa, bi hogeita zazpi, 2.27, Itxasoko amabe, bi hogeita bost, 2.25, Deusto C, bi emeretzi, 2.19, Mundaka, bi hogeita sei, 2.26. Irudia Portugal, sartu egia dagoen, gure izatearen mina, isurtzen ari den saber sofritua. Taeguneroko bakardadean, isil-isilean, nero hartu gabean, suzko diezko zizpazko, oroitzapen zaharrak, kopletan jalgitzen dira, horretan errobak dituzten zuaitzetan oran. Álvaro, si te voy a derecho va a pasar. Compañero, 8-0. No, que depende, no. Fíjate, no pregunto, pero Oroitzapen zaharrak, kopletan jalgitzen dira, eta basoinarrak kantatzen du, iratiko basua. Bigarren Ziabogako denborak, Ondarru C, lau berrogeita malau, 4.54, Portugaletea, lau berrogeita mar, 4.50, Deustoa, bost, 0 bederatzi, 5.09, Itxasoko amabe, bost, 0.0, 5.00, Deusto C, lau berrogeita bi, lau berrogeita amabi, 4.52, Mundaka, bost, 0 bi, 5.02. Diruaren morroi izaten, erakutsi diguten, bururasoen mundu arrebesan, ez dugu onartzen. Diruaren morroi izaten, erakutsi diguten. Irupeonek bakardaden, kanduan utzi gaitu, argik gabeko
gizonak kartzelan daude, beren herria gaire kantua, kante hauek argitu. Horrekari, penatuaren gozo eta minea, amodio eta kanta, zure mermalegu, zure galtzaren bizian, zure gurdiaren horian iragau, niretzat ate. 20 segundo. Azken txandako denborak, Ondarruze, zazpi, emeretzi, berrogeita zazpi, 7-19-47. Portugaletea, zazpi, hogei, hirurogeita zazpi, 7-20-67. Deustoa, zazpi, berrogeita maika, 0-3, 7-51-03. Itxasoko amabe, zazpi, hogeita emeretzi, hogeita bederatzi, laurogeita sei, 7-29-86. Deusto C, zazpi, amazortzi, laurogeita amazortzi, 7-18-98. Mundaka, zazpi, hogeita mairu, hirurogeita zazpi, 7-33-67. Ziabogako denborak, Arkote, bi, amasei, 2-16. Zierbena, bi, amasei, 2-16. Bermeo, bi, bederatzi, 2-09. Deusto B, bi, amabos, 2-15. Kaikua, bi, amasei, 2-16. Itxasoko ama, bi, amasei, 2-16. Txoriak
Bigarren ziabogako denborak, Arkote, lau, berrogeita bi, 4.42. Zierbena, lau, berrogeita iru, 4.43. Bermeo, lau, hogeita amabi, 4.32. Deusto B, lau, hogeita emeretzi, 4.39. Kaikua, lau, berrogeita bost, 4.45. Itxasoko ama, lau, berrogeita sei, 4.46. Embarcaciones de la siguiente tanda: Juvenil Senior Fémina, Mundaka lehenengo kaletik, Luchana bigarren kaletik, Iberia hirugarren kaletik, Portugalete bosgarren kaletik, Mesedes hurbildu irterara. Embarcaciones de la siguiente tanda: Juvenil Senior Fémina, por favor, iros acercando a línea de salida sin entrar en el campo de regatas. Preso dauzkate euskalduna izatia, bakoitzak daten terreino eta maroto, guztien alkate zerbizon horietanik, espera lentzake. Arcote 707 40, Saspi 0 Saspi Berrogei. Zierbena 709 93, Saspi Pederatxi Berrogeita Mairu. Bermeo 6 53 34, 6 Berrogeita Mairu Hogeita Malau. Deustu B 701 79, Saspi 0 bat Hirurogeita Bederatxi. Kaikua 7 10 36, Saspi Amar Hogeita Masei. Itxasoko ama A 7 06 60, Saspi 06 Hirurogei.